Hola, Joseba, ni Ana nahi, eta gauz kanon etxean, soiu beganean, bermeo ganean, eta nigaz basatoz erakutsiko txut gure etxea, zurea bebai bada, Basatoz? Kanon etxea igirizan 75 dien, eta igirizauien nire aitak eta amak. Da orain ni nahi bigarren generazioen Irene Biegas, Jose, eta ja gauz 3. generazioan eta parrien egoten da Joritz, Josen semie, eta artistie parrien bera da. Kanon izena dator, egonda serie bat, eta esan zan detektibe bat, holan lodi-lodi, eta bigote handizegaz, beti akabaten zan bera pelikulie jaten. Eta nire aita beran antzauk izan dauen. Da orduan kaletik, kanonen antzadako zu da, kanonen antzadako zu, kanon. Gure espezialitatea da brazara, kilometro zero albada produktu hobeto, ez da disfraza behar platerazkorik, ez da usaltzarik, ez da espezialitate da a la brasa, marca de la casa. Ba, adibidez, orain udien atunez danbidu. Atunez danbidu, porque somos da World Tunas Capital. Bai, bueno, bebai egoten dale batxa, bezeuer, rodabaiue, apurtzuet danan guzture abaniko batokin bidu. Bueno, da orain nahi bazuien, prestatuko dugu atun masaiak Pedro Ximenezen maridatuak. Horretarako bidu, kinpuletxue, perejile, gatxa, bera Pedro Ximenez, porque dau maridatua Pedro Ximenezen, sesamo apurtxuet, eta guakame alga batzuk oso ondo lagunduten txoie oneri platerari. Orain ingo egune da, atara, beran sartxatik, eta apurtxu beten bidu eskurridun do. Kosinen pagelagaz, da mendago masaia. Bueno, da orain brazara goaz. Buelta emango digu, porque ez da biarrasko. Puntuek itxien jatabide, da gero klientiek gehiz dauintzen nahi badau, ozta bere, buelta batzuk emoten txagu. Okeli ezatilez. Estantzien kolorie, berak Pedro Ximenez batxadalez, apurtxue kolorie tostaue, bai ikusko zuia igirikeran, barrotik gitxiein dugu bide. Atunetik dana aprobetxaten da. Da hau esango da, karrieri, masaia ondo esan da. Bermiotarrez, karrieri esango lekide, Da bueno, nik uste edo listo dauela. Ikusko zuienez, kolorie barrotik, dau, super gitxiein ze. Orduen, presentazioe, holan mostute, porque platera hau apurtxue konpartitzeko da. Degustazio modura. Ez bera hau bakarrik plater modure, porque batxutan pasaten dana arraine edalez, eta da, txuleta batelez. Orduen, batxutan probabarik eitzen apurtxuet, okelida edo arraine da edo zer da. Orduen, probakeran, gehiago gustatu zait. Enplataten jungo gara, presentazioe esango da, kinpuletxugaz, karamelizatu da, bai apurtxuet Pedro Ximenez egaz. Bueno, orain atune, eurek masaiak, da ikusten zuielez, txuletin antxadako. Honen lagundukten txo superondo, guakame algakaz, da etxago ikutuko, porque hau danari ez etxo gustaten. Ahí está. Saltza apurtxuet, Pedro Ximenezena, gatzapur bat, eta sesamo apurtxuet, hau apurtxuet dekorazio da, Y un poquito perejil. Bueno, hemen gauz, kanonen, eta ude honetan, atunez danbidu, hau probabidu, así que Joseba, zeu nahi zunien, hemen gauz, kanon etxean bermion. Gero arte!